padanoi, ni jasonenaz. Ni hola janaiz. Eta ni garazi. Hemen jakin badakigu kanpaina hasteko dala, baina Euskal Herritik kanpo itsasoaren bestaldean, hainbat Euskal Herritar dago, ba, boto eskubidea daukana, eta gu eurekin goaz egun hauek pasatzera. Montevideo, La Plata, Buenos Aires, Rosario, bertan egon gora zuekin hausnarketak partekatzen, zalantzak argitzen eta eskuz esku elkarrekin lanean. Bueno, pues aquí vamos las tres, unas poquitas horas de viaje y bueno, nos vemos ahí, al otro lado del charco. Dana ez da izango hain urruti joatea, Olaia eta Jasone badoaz munduko beste puntara, baina ikusten duzuen bezala ni maleta txikitzuagoa da, ni Londresera baino ez noa, bi egun. Así que hemen izango nauzue laster. Eta bertan lanean geratzen zeatenei, animo asko. Bueltan elkar ikusiko dugu. Bueno, adiós.